martxan ditugu baratxoznak. Gune hau denok sortzen dugu. Bai gauero hemen ilusioz dantza egingo duzuenok, bai onaino kasualidadez iritsi zaretenok. Banoa zuekin parrandara, baina parrandan ere gauza batzuk ez ditugu sekula ahaztu behar. Txosnagunea beldur barigunea omen da, baina hori ahala izatea denon ardura eta erantzukizuna da. Bizi ditzagu festa modu aske batean, bestei ere aske izaten utziz. Gaur Euskal Herriko baratzak libre!